Ongi etorri, berria telebistara, gaurkoan beste elkarrizketa digital batekin gatoz, orain honetan gure gonbidatua Jon Redondo da, arraunari oia, eta egun Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria. Kaixo, Jon? Kaixo, Jon? Bueno, Jon, pixkat, kirolari moduan, kirolari hoi moduan, eta egun kirol arduradune moduan, nola ari zara bizitzen ba, koronavirusa eragiten ari den krisia? Bueno, nik uste, krisi hau berria izan ikan aldan moduan, ezta? Egia da, gehien alta motatzen dana jarduera fisikoa edo kirola ezin egitea, ezta? Eta gero, bueno, ba, gure sektorea, hainbat sektore bezala geratuta dagoera bat, alerta egoera jarri zenetik, guztet hori erabat berria da, eta bueno, ea egoera honei bueltan nola ematen diogun, ezta? Hori da, zein ari da sektorea egiten ari zaizkizun eskari nagusiak eta kirol arduradun moduan dituzun kezka nagusiak? Egia da guk daukagun kezka edo berritasuna da, nik uste dinoiz ez da gertatu jarduera erabat etzetea, ezta? Azken finean, paradoja berri bat daukagu, eta da, goera honen ondorioz, orain arte martxan zegoen gurpil bat erabat geratu dela, eta hori nobeda dela, inoiz ez du horrelakorik ikusi. Guk alarma egoeratikan kirol jarduera guztia geratuta dago, hau da, kirol instalazioa bai publikoa zein pribatuak itxita daude, eskola kirola erabat geratuta dago, kirol federatuare bai, ez dago kompetiziorik, ez dago antolaketarik, eta beraz, bueno, ba, haukagu dena geratuta. Egoera honen aurrean, nola aurkitzen geha? Bueno, ba, azken finean, gure sektorea, bueno, ba, era ezberdinetako kideak dauzka, momentu honetan, gure ustetan, eta pixka sektorearekin hitz egin da, ba, gehien sufritzen ari dinak ja autonomoak eta enpresa txikiak, kirolean asko daudenak, eta horren ondoren, bueno, ba, klubak ere dauzkagu, ezta, arazoa izango dutenak, batez ere, klub txikiak, patrozinio txikiak, eta, bueno, ba, bazkiden sarrerak ere izango dituztenak, eta gian, bueno, ba, ondoen pairatu halko dutenak egoera hau, bueno, igual federazioak izango dira, administrazioaren gertuen daudenak direlako, eta, bueno, gukor, egia esan, bueno, ba, laguntza zuzena ematen diegulako. Hori da, ezakita, ez kultur munduan Jaurlaritzak abiatu dituen ba laguntza lerro eta erabaki ba sektori hori bultzatzeko, kirolaren munduan ere alako zerbait aurreikusten duzu, Jon, neurririk hartuko da alako ba laguntzak edo neurriak martxan jartzeko? Nik hasieran esan, kulturan ikusita zer egin duten, egia da, inbidia batekin begiratzen dugula, ezta? Beste sektoretakoak, bueno, azkenean, kulturako autonomoek izan duten sorte horren ondorioz, ezta? Gu momentu honetan, kirol sektorearen zako eta usagun erramintak, dira, lehendabizikoa, bueno, estatua martxan jarri duen ertea, horretarako hainbat klub ertean eta enpresa pribatu ertean sartu dira, ondoren, daukagun erraminta da, Jaurlaritzak martxan jarri duen likideza izateko elkargiren bitartez dagoen mailegua, bostzultarako mailegua interesik gabe eta gobernuak abalatua. Hori azken finean, enpresa txiki eta ertainentzako eta autonomentzako zuzendua dago, ondoren klubentzako, klubak ez direlako entidade merkantilak, eta beraz, irabazi asmori gabeko klubak izanik hor iko maileguak eskatua dituzte, horiek Jaurlaritza jarri dituenak baino kondizio okerragoetan eta daude horra abala eguneko irurogeita hamarra soilik delako, eta gero azkenik izango dituzke federazioak eta hor bai egin dugu, eta gu Jaurlaritzatik lortu dugu, ba, ni gobernuan horrek eta azkeneko sortzuretan lortu ez duguna, eta da, irai apirilaren lehendabiziko asterako federazio guztiei, salbu espenik gabe, diru laguntzaren eguneko 50 ja ordainduta genukan. Ez da hor likidezia izateko, eta pintzat hori da momentuz gure artean ditugun erramientak eta egin ditugunak. Egia dara bai, egoera honek, bueno, ba, sozioekonomikoki aldaketa handia sortaraziko du, atzo bertan zuten un, ba, lurralde arabak konkretuki eguneko geiko, bueno, sarrera gutxiago izango ditula, eta horrek ere ekarriko digu guri, ba, aurrekontuak berriz ere, bueno, ba, egokitu behar izatea, eta espero duguna da, bueno, ba, egiten ez diren txapelketen, bueno, ba, aurrezki horrekin, ea gai geren, bueno, ba, kubritzeko, ez da? Eta hor, pentsatzeu zai, izango ala jokatzak kirol profesionala, ez profesionalaren artean, ez? Nola mantendu horreka bat horren artean? Bi errealidade horien artean, Jon?
Hombre, nik uste dezken finean, egia da, kirol profesionalari dago kionez. Normalean, nahiko autonomoak izaten dira, guri dago kionez, guk jaularitzatikan kirol profesionalari ez diogu, beren-beregi edo zuzenean, irurik ematen, guk egiten dugu lana izaten agio federazioa, eta klubei zuzendua, profesionalak ez diren klubei, eta iruditzen zait, egoera guztietan, bezala krisi egoera etortzen denean, normalean sufritzen duna izaten da, gehien sufritzen duna bintzat, haulen izaten da, txikiena, eta kasu hontan gure kasuan ba hor klubak ikusten ditugu eta batez ere kirol sektorean ere bai autonomoak eta oso enpresa txikiak izanik hoiek ere ba bizitzen sufrituko dute. Eta nolako eragina izan dezake ekonomikoki ba hainbat proba garrantzitsu bertan bera geratzea, ez? Azkena munduko sokatila txapelketaren kasua izan da, beste hainbat geratu dira bertan bera urte amaiera bitarte ez dakigu ze gertatuko den. Horren eragin ekonomikoa aztertu duzue eta horren aurrean zer egin? Azkenean, bueno, jarduera fisikoak eta kirolak eragin sozial bat dauka alde batetik. Momentu honetan, mundu mailan dagoen laugarren heriotz faktorea izaten da jarduera fisiko esak sortzen duena. Ez da, beraz, ikute sozialki demostratuta dago la jarduera fisikoaren beharra. Eta baita ere, azkenean infektu ekonomiko bat dauka. Azkotan, kalkulatzen danean, bueno, barne produktu gorriaren uneko bi hirukoa aipatzen da, eta noski, hainbat eventu eta txapelketak ez egitea, bueno, ba, impacto eragin hori dauka. Ez da, nik buruan dut adibidez, orain, justu, urrengo ilean egingo zen adibidez Segama Aizkorri bat, ez da, urrek inguruari eta, bueno, ba, Segama eta Aizkorri inguruan sortarazten duen jarduera ekonomiko hori, ba, hori geldiaraztea, ez da. Egia da, mundu mailean dauden txapelketa haundiak bertan beratu diela, haundienetako, haundien abintzat aurten 2020an, Olimpiar eta Paralimpia joko hazian, eta horren ondorioz hainbat proba ere atzeratu dira. Guk, zuke aipatu duzu moduan, antolatzaile bezala sokatirako munduko txapelketa geneukan getxon, eta ikusten genuen, bueno, hasieran agian guk antolatzaile bezala antolatu alko genula irailiko txapelketa, baina geneukan beldura zen, ez ginala izango gai, hanpoko herrialdeak ona etortzeko. Eta ikusirik pixka bat, bueno, egaldietan, eta batez ere hainbat estatuek, fronteretan dauzkaten baldintza jarrita, eta horrean segitu geha TUIFarekin, Federazio Internazionalarekin ea urren urtera pasal genuen, eta justu lehengo aste amaieran zan digute ja 2008 batean antolatuko degula mundiko txapelketa justu irailaren 15-tik 19-ra. Eta, bueno, bintzat, ez dugu txapelketa galdu, urren urtera atzeratu dugu eta ea urren urtean baldintza duinetan antolatzeko bagaileran. Zu barraunlari oia zara, Jon, aurrekoan Jon Sarsanedik aipatzezun berak posible ikusten duela hau da honetan arrauna izatea, asteburuan onartu dute protokolo bat. Ez dakizuk hori, eta kirol horretan aritutakoa izan da, nola ikusten duzun, zuk ere posible ikusten duzun aurten uretan ikusi izatea traineko? Homen, nik uste hemen, askoek, galdetzen dute, ea beraien kirolak aukera izango duen aurten godudan jokatzeko, ez da? Nik uste hemen, deseskalamentuak joan behar duela pixkanaka, eta deseskalamentu horren baitean ikusiko dugu ematen dian pausuak bide honean doazen. Nik uste tentzua hondien eta lehen da biziko izango litzake jarduera fisikoa aire librean eta bakarka egitea. Horren ondoren izango litzake jarduera fisiko bat egin alizatea badibidez taldeka beti ere distantziak mantenduz, hori nahiz pentsatzen adibidez ez dugu fitness aretoak eta bat, aforoen kontrola, distantzia eta higieneak bermatuz, hainbat kiroletan ere egin alko da, ze bakarkako kirolak dira, eta beraz metro tardi, di metroko distantzi hori bete alko da, eta ondoren egongo litzake talde kiroletan segertatzen da. Hau da, metro tardiko distantzi hori nolabait bete ezin dan kiroletan segertatzen da. Eta hor, nik uste, kasu honetan arraunaren zako adibide izango dara segertatzen da futbolean, segertatzen da saskibaloian, edo eta segertatzen da eskubaloian, ez da? Ez dakigu osasun zailak, edo kasu honetan momentuz osasun ministeritzak ze baldintza jarriko du, ez dakigu beharrezko izango dan testak egitea, ez dakigu testak egongo dian, orduan, bueno, nik uste horren baitan izango dela aurten traineruak edo arrauna egon edo ez, ez da? Nik uste AZT-ekin harremanetan gaude, protokola prestatzen ari dira, eta hainbat alternatiba bintzat mai gainean jarri dituzte. Eta nik uste beste kasu horietan, aipatu ditudan, kasu egiten zer gertatzen dan, horrek erakutsiko digula, ea urtengo udan, arrauna izan dezakigun edo ez.
eta bueno, aipatu da ezta ateak itxita jokatzeko aukera, nola ikusokeko zenukezuk aukera hori, ez ba pilota eta bar, ba pixkat sektorea martxan jartze aldera, ba ateak itxita jokatzearen aukera hori. Nik uste dut beti ere osasun gaia tuko mantentzen balima dugu eta prioritzatzen balima dugu osasuna aldan eta neurririk azkarrenean normaltasun batera bultatu beharko ginekela. Ezta? Eta normaltasun hori izan daike ba, txapelketak eta partidua jokatzea ba, lehen da bizi jenderi gabe. Ezta? Egia da horrek ere ekartzen dula ba, orain artean kirola ezagutu edo kirol estrukturak nola dauden aldaketa bat. Ze, karo, orain arte, bai taldeak, bai hainbat, kirol, txapelketa, patrozinioak, nola baite, jendearen, sarreren diruarekin, bertako tabernen konsumoarekin, eta bai funtzionatzen zuen, eta karo, hori kentzen bari madegu, ba, diru sarrera asko jetxe ingo, eta horrek ekartzen ekarriko duna da, nola baiteko berrestrukturak eta bat, ba, kirolean ere bai, ezta? Nik uste, ematen dunez behintzat, logikoena izango ditzake, txapelketak astea lehen da bizi afor hori gabe, hor komentatzen zan, lehen guaztean, adibidez futbol profesionalean, ba, urte amaitea erako pentsatzen dutela aforoa mugatuta izatea. Nik uste, logikoena lehen da bizi afor hori gabe egitea, gero aforoa pixkanaka zabaltzen joatea, beti ere distantzia neurriak mantenduz, eta normaltasun batera, bueno, ba, pentsatzen dut, virusaren evoluzioa eta bueno, gai epidemiologikoak bermatu edo bentsat, markatuko dula bidea eta batez ere pausoen azkartasuna. Eta azken egunetan aipatu da ezta Espainiako kokako finala Realaren eta Atletiken artekoa Gasteizen edo Abuztuan jokatzeko aukera ateak itxita beti ere. Hori nola ikusten du Jaurlaritzak? Bueno, nik uste dut azken finean egia da koparen bueno, antolatzailea federazio izanik, ba, federazio eta bi kluben arteko adostasun batean oinarritu beharko litzatekeela erabaki, ezta? Nei galdetzen baduzu zer gustatuko litzateke, nik ikusirik kopa adibidez urrengo urteko finala, ba apirilean edo maiatzean izango dala, ni saiatuko nitzake aldan eta gehiena luzatzen eta posible izango balitz 2021 hasierara luzatzea koparen finala eta bueno, aukera bat izateko saletuekin egiteko, nik saiakera hori egingo nuke, ez dakit hori posible izango dan. Baina, irutzen zait, aukera hori bintzat mai gainean jarri dako litzatekela. Eta, etor gaitezen, Jon, piskate, eskola kirola, ez, lehen aipatu duzuzuk, hori eskumena aldundiei dagokie, horren inguruan, ezakitze lanketa egiten ari zareten aldundiekin elkarlanean. Bale, guk, guztu, alarma egoera jarri zenetikan, astero, bideokonferentziak egiten du hiru aldundiekin batera, ze hor, alarma egoera aurretikan, erabaki genuen, bueno, ba, bai eskola kirola bertan bera ustea, eta baita ere kirol federatua bai lurraldetakoa eta bai euskadikoa bertan bera ustea. Orduan, hartu degun erabakia, eskolarteko kirol jokoak bertan bera ustea. Hauek, maiatzaren amaieran egiten dia urtero, eta, bueno, erabaki dugu foru aldundiekin batzartuta lehengo ostiralean, bueno, ba, eskolarteko jokoak bertan bera ustea. Eta gero, eskola kirolari dagokionez, nola hau foru aldundiek kudeatzen duten, bueno, ba, foru aldundiek bakoitzeak erabakiko du, lurralde bakoitzean, zer gertatzen den, pixka bat ikusita, maiatzean hezkuntzarekin zer gertatzen den. Ezta, hezkuntzak lehengo astean aipatu zuen, osasun ministeriak utziko balio, zeinek botatu beharko lukeen, hau da, DBH-la, UFP eta Unibertsitate sarreran zaudenak, badirudi besteak ja ziliratekela eta eskolara bueltatuko, eta, bueno, ba, honek ikusten dunez eskolara bueltatzen zbadia, ba, logikoa izan ditzak eskola kilola ere, ba, ez martxan jartzea, baina, hau, foru aldundiei dagokie, eta nik uste, beraien eskumena izanik, ba, beraien, ba, errespetatu bertzeela, beraien eritzia eta beraien denbora, ez dago, okeratzeko horrean. Bai, erabaki dugu bintzataren artean, eskolarteko joku horiek, ba, bertan bera guztean. Ba, eskerrik asko, Jon, elkarrizketa digital honetan parte hartzagatik, eta beste bat arte. Zuei, eta animo. We'll be right back.